2008ko otsailaren 18, udalaren ezoizko eta urgentzezko osoko bilkura. Hemen, udaletxeko bilkura aretoan eta baita Zoom plataformaan bitxartez. Daukegu gai bakarra dana, Arretxinako San Miguel Ermitzako horren ikuntza kostua. Arretxinako ikusitxe zagora zeuken, horre kontu batzuk eskatu behar duen, pintxetako eta guzti hori. Daukegu duen horren parte bat. Eta, aurretik eskairi guen diru laguntzia eskoiko prodatun dizien itxeko. Eta lortu gendun diru laguntza bat, 2008 urte bukaera. Eta hori ikusitxe eta nesesidade duela, basan gendun, ontxiko datorren urteak itxikari. Eta zinen eitzen, ajudika zinen eta dana. Eta ikusi da, pintxetia zakarrik, batxuan ez, pintxuti edo pareta ez da oso, trama batzutan ez da oso ondo, eta giltzeri izako lanak ditxure. Alperraperik izango zala pintxetia, zeren dizkaskari leike eta jauzi leike, eta jauzten bada arrezko pesatzen dauz. Eta orduen ordu mindana da behitxo ondo, eta lortu giltzero bat, ez da dizen erretza, eta aurrekontuek aurreko zuen zifrak zeintzu dizen, eta orduan ze konsignaute guen, eta zer gaztu geixa urten daben, ondo ipintxeko. Hau kreditu aldaketatik inbigen duen, berez, urtie bukatu eta bere itxen dugu kreditu aldaketatik. Eta hori martxuen izaten da, eta ez dugu nahi atzeratu izen, aurrera erutie, jakinde, bebai, atzo urtengo bada datu edo kutsatik diru gehiagiko gendula. Orduan hori erabiltzen dugu, atzeko datu konfirmate, €100.000 dugula udalkutsako likidaziño positibo diru gehiago. Hortik hartzen da, 39.912,50 eta hori proposatzen da onartzien partidei aldaketi, ez? Partida aldaketi edo €100 udalkutsa hortatik 39 zetien gastu ordaintzeko. Bai? Orduan bosketa horretik zerbait komentetako? Bai, gauza pare bat bai behitzen. Aurrekontu egoerian da, gauza batzuk argumentote danatz. Handaminuen denpora gehiago da, denpora gehiago handaminuen hori gati da. Gero hor da beste partida behi, magonak, €1.404 eta €1.919 txorreatianak, horrek die patrimonio markauteko premisa bat dugu izan dugu. Eta gero besti, egiltzeritziana 28 milioi. Karo, apuratzea, ez dait, bintzen zenatu erakusten dabela gauza premisio falta bat, ze patrimonioi, pentseta dugu, abizau izkarkola zer gengo da, ez eta nekin orduko. Ez aurrekontu batein, eta ero patrimonioi abizau zaten, hau ez etxak. Eta horrek patrimonio gero esati, bai, baina zoi izena etxak horrek enbidea honeta eta horrek suponitzen du incremento galamitu. Eta gero ideltzeritze bierrana, €8.000. Joe, eske ez dakit. Emoten da horrekontu batein izan dara, urten dabela diru laguntza bat, aurkeztu enbio, goizan da izatak, amendaz X metro kuadro horrek. Pintxori barroren txuzati, €40.000 dipintxetiek, eta listo. Ez topendetan hori da nik enbiar zeteko, telatu baten enbiarreko bierra baloretako telaturik ongi da. Eta profesional telaturik ongi da. Ez da esatien, ez, pintxau enbio hornien dauen modun, neiko kaltetute bada, eta horretik ideltzeritza bier bada, hori aurrekontu baten baloretu ongi da. Ze, da, bintzatzeako bintzen dara, previsio falta bat, eta bintzen, diru laguntza batek duten dara, eta aurkeztu egiginela diru laguntza, bai edo bai. Patrimonio kontuten daukioarek, eta Arretxinako ermitziz, dira patrimonio zer esan eta zer ikusi hori zeukela, eta bigarren partien, indala aurrekontua korre. Korre. Adosga, inbidarraz, hori inok ez dago, dudan ipiniko. Baina bai bada, previsio falta da zatien, ze pasetia aurrekontu bat, €5.000 horri, igon biaga beste €40.000 inguruen, eguneko 60 eta ez da izematen, eguneko 60 baten ekarri da. Hombre, nobelan etxikingo duke honetan?
Neretzat, gu geuretzin aurrekontu da ditxaba hori ez, bentot, aprobat, geuza kontu zeitzitzu, ez, entorten bako non horretaz zaten guztu. Ez, hau, honek planteu zuen horri honek, denko incremento bat, eguneko iruta marrana, eskandalizatu gatu, baina. Gara esan gongo izu profesionala jabaztu. Bai, ados, profesionalak, pasabaren informazioa eta jaso daune, ni barri sentitzen dute. Hau da, bizaltoz profesionala pasatotzu horrekontu bat, eta nesatotzu zer dago, tekniku di, diena tekniku, eta zu ez. Orduan, pasaten gotzue, eta esaten dotzu hori da, eta gero ikusten dabe, eta baloreten dabe, ez da laulan, eta zu esatozu, eta zera izik zartezu zen, hasiera. Guztiz, ados. Hori, sensazio bardini dauk eroke, horretan dudek ezuki. Teknikuen informazioa da jasotzen duguna, eta horren arabera aktueten dana. Premini zeukela ermitza horrek eitzeko hori, nik uste dut, neko lotzagarreguela zegoen moduen. Zegoen egoerian, eta gainera da gure herriko ate bat, eta erromesa paseten di hortik, eta zegoen berezitariko daukeguna makina zemein da, horako ermitza bat ukitzi, eta bibetzatut hori falti zeukela, eta egin bizala. Nozin bizan, zer bizan, batien momentu horrau hain, edo berandutxu hain, egin bigen duela garri ikuste gendu. Eta gero, postie, era batera beste horra postie bardin zen, azken baten, pintxetia, eta pintxorik esan da, teknikuk esan da, bera pintxorik era, baina duelik era denbora bat, ez dakin hoz, barriak guzirik dira. Orduen, kostia azken baten bardin zen gozan. Informazio ez dugu jaso, osorik, neuk ez dugu jaso. Neuk ez dugu jaso informazio osorik. Ni gelditzera, eto ez enbio. Zer enbio, eta gainera, ez da erretza gaur egun espezialistak eta profesionalak lortzien, eta esatozu. Lortu da nien, astelenin asteko diez, batez aldamizut binitze dago zelako, eta horretako adjudikoen bida. Eta adjudiketako konsignazioa bida, urtiztauko bitzitzez, normalin martxun izten dugu, beti urtero, eta lehoko plego bitzizten dugu martxun. Orduan, jakinde udalkutsako zifri urtengo gala, eta 39.000 euro izen da, hortik hartzeko proposamena da. Eta aurra itxie, eta horreko horrak bukatzie. Baina sensazioa ere, eskatzen di aurrekontu batzuk, teknikari batzuek, pasatozu informazioa, eta berazatotzue, beste gauza dauela, eta hemen, zelan inbidean gauza, argi eta hori monjakue, zaurra espezifikazioa batzadaz, eta zelan inbidizan hau txorruna, adibidez, txorreatu pintzen dabena, zutadeak, eta legalkoak txorreatu hori bazetorren, eta monjako, ze informazio zelan inbidizan gauza. Bebai pasatzen da, eta edo zein horretan pasatzen jaku, eta edo zein usto pasau jakula, eta etxin bebai, hasta zarela goza bat etxen, azaltzen baina hola ditzen mozu, hobeto. Eta kasu honetan, pintxaute zeuen dena, zeuen modun, gauza bat txarto, ondo bat zeuen, gordun, horri gainera, suposatzen dago, txorreatu horreko, horrek bifaktura biziko horregartzen dizen, inkostura. Hau da, eskatzen di horrek ondo batzuk, eta horten diz, suposatzen zorra izango dela, eta gero, behar loreten dabe partinek, holan ez dela, eta gausuntu da gauza ondo ditxe, nortzuzu. Baina, sorprendi dute, zetan ez dugu nahi, postik aldarik eta nahi izatea, argi eta garri, ezken baten teknikoen izkun gauz. Orduan, basatzen bada hobeto dala, pintxete alperrekako dala, zemendik X denborara, barriro hori eskaskari bete jozingo dala, bingoz goizien ditzak urte desinterako izan ondo ipintxa, eta azken baten, era batera edo beste batera, kostie, ni izango zen zikeltzero sartu dira, bai, edo bai. Inok ez dut duen bini, bidanik, argi da bidanik. Baina hartu bat, egutzen da bela, honako ikuntza bat aurrekontu bat erogun dela, presioa ez dakit. Presioa ez da falta bat, edo bintzat diuzak indile oso hain. Analisi zietz bat bai, hoxe atzaketa bakarrik. Eta ez dikzebez. Hori da, eskatzen honi gauzak, eta bertzitik gauzak eskatzen honi, eskatzen da, ikustot ondo eskatu da, edujako informazioa eta edu jaku beste bat, eskan baten reakzioen dena, eskabez, besterik. Bueno, Rubén, no, Sánchez, claro, en lo que igual la has hablado
Pixka bat, ze emoten dau, esaten dala, teknikue falta izan dala, ez dakizer, eta igual zehatz ez da izan nolak, bez? Osa esan, ni badakit eskatu jatkola parejadore egiteko aurrekontu bat lehen amunean, eta esan jakon bakarrik pintatzea. Osa, esako nahi izan besterik. Esako nahi izan, behar da osotasunean norrazterketa bat, eta ikusi behar dugu guzti ezer izango zen. Ez dut esaten inoen algo edanik, baina bai gauzak askotan, zemuzen akotatzen diren, goten dago, ezera nola falta, edo zer eguna, no? Eta ez dut uste honak izan gari besta, Ni nahi hori izaten dutena, pintxoreari bai izan jako eta badaki, zara marmatu dira. Nire esan nina esaten, nahi hortik, nahi hortik. Nina esaten parejadori buruz ezer, Nagoelako impresioa, eta jo ez badaki ezer, zer ganora da bizet, esan zan, pintetak oskatu horrek kontu batzuk. Eta gero egin da, foru bat notiak, hau ez da diru laguntza bat daitor, deialdi bat sortzen dagoena, hau esan da, gauza bat zuzena, Luis egin gestio, eta lortu da, horre, pintan esan diru zatal bat, urte amaieran, ari noen beste, eta gero, 45.000 eurotik, 40.000 ingursan. Hori oso ondo, baina gero egin dabe bai, foru bat mundiek, ibiten duzule baldintza bat, eta esaten duzu, urte amaierarako gomea dago bukatuta. Eta faktura gomea di 2000 eta horreta batekoak. Eta ez komoten azpirik megozak egiteko bero ondo, ze zuken egin behar baduzu gora, izkita zinela eta lapazadaz, zu irekia, eta ez handamio batetik eta pintura bestetik, individualizatzen moduen legia batetako. Gero altzen da, patrimoniokoek gehatzen da txostena berandu, ze, eskatu behar esan bai txostena patrimoniora, eta hori eskatu zen, guratzen az gainera, izin zen urrien amaika. Eta ez bai eskatu behar zure reskuartze bat dagoelako, eta da gauza bat abestute dagoena, eta esaten dut zuen kontuz, argi garbitzen daren eta kontuz, porque egiteko zuen ez egizela, eskatzen da etorteko teknikari, eta ziniokoa. Eta gero etorten dizitzen teknikari esaten da, eskipena bat da, pintatzea, aurretik badazu medadiak eta indigatzen etorria da. Logiko. Baina horrek suposatzen dagoena da ez bakarrik pintatzea. Ziren darru da hori. Basakik, ez dugu konkretamente inonak ez. Baina gauzak ondo egiteko, eta nire bai osuko ez bat nator, bada prebizio bat egitea, eta esatea arretzina gantzinen behar dugu, gauzak ondo egin behar dugu. Osotasunean egin behar da, humedadiak kendu, igetzeritza, pinturia, ez da gizer, bazen bizitaz ez dira latratea ondo, horrek suposatzen da, diru laguntza bat, emoten batzu, egile bibarru amaitu duzuzela eranak, hori guzti egiteko derrepetean ez da, ezin da. Eta, klaro, garratxina horre, onda, ez dizun aturtetako moduen, pentsau bazan, gero, datur urtean bai, ez txapazeko ezer, eta egin izango zan, amar urte, eta datur urtean bai. Eta dinot, guretzako langileantzako edo kudeatu behar dugunatzeko da askotan, horri bat, eta baki Luisentzen behagaz, horri ez dago, kuenta dugu Luis. Ebiten dutzune, lapikota, ez dutzune, ez baina fakturak aurkeztu, nahiz eta lanak ez egin dez onozuek aurkeztu, eta nahi derako. Zuzenak izango hori faktura bat onartzeko, ez badoz garak egin de. Ez dela din laguntza bat duko zuen. Hombre, baizik egin diri horrego kompromiso baten. Eta da gara burokrakia ez da izan ezan. Gauza da, ontsi kontura, ez da mazetan ez ez, dinosu, igetzeritza egin behar da. Perfecto, itxaroten goaz, kreditu gineakute, egiten da diru gehiago, eta inebi barru, inebiko kontu edeko errua, ez gehiago. Einiko dielanak eta bukatuko dira, listo. Ez da gitea esaten dazen, Nik izan sorprendido de horrak iratzen da nago, zuk izan dozu moduen, akorratu ikusitxe, bai, batak erun dabela bestera eta gero ikusi dala egoerie ez zegoela, ermitzi zegoela beste goera bat. Bai, orduan sorprendidute eta zentzu hortan, usteotan sorprendidu bazera, horrek beste kostu bat dukela, horregatik bihar da diru gehiago, eta bai, egileike, hemenik 10 urtera konpote egintza horieke, por supuesto. Baina, ikusitxe, gure ikuspuntutik, esaten dut, ikusitxe bai apur bat, ondo zela pandemizan, hemen erromesik ez datorri, herrik ez datorri, dala gure turismo ikuspuntutik, dala puntu oso garrantzitsu. Zemingo ermitia,
hartxinak hormitxea, orduen, ikuskitza hori konpondu duela, eta diru laguntza bat eskintzen dutzue, integritet oso aprobetxetia. Barrimak egingo gendun? Bai, noski ingo gendula. Diru laguntza egite bai? Noski baietz. Baina, isi egiten pintzen dutzue, eta gero daukezu, epe batzutara posta berrien, haringarin gibilibizu, noski gibilibizuela haringarin ge. Eta, berurten da beste gauza batzuk. Bai, eta gero azte zara fijetan eta bai beste gauza txiki batzuk. Kristalen adibidez komenta genduna. Bentaneko kristalen abe, aprobetxoen dugu eta konponduko dugu, dugu, bai. Orduan, horra bat entzantzu zarenik, gero dator besti, eta gero besti. Eta horra arritxu, baina udaletxeko dano, ez ni, dan, usteo da mutxu bat, egoen izagoela uste baino txartua, berez, ermitxe, orduan, diru laguntzi, aspalditzik, pineman bidiegi Bizkaiko Foru Aldundian diru laguntzi hau txosten bat orkestu gendun iamoten oskuen, eta, ikustu duzu, lortu dozula, ez duzu bontxea momentu behar. Bontxea momentu behar, aurrera eroteko. Eta, hortik atorra. Baina, esan nahi dut, gauzak bakarri fijetan bagara joko epintu mago leku bat, egiten da, ez gertatzen da hemen. Baina da, hainbeste zirkustentzia ezberdinen batzuk eta ez, eta, klaro, bero kapotik ikusite ematen da, zelako banoria, baina ez da hori. Gauza bat da, bestea, eta segun bakutzen nondik atatzen dauen reflexioa, esan duzu honek zer, honek, ez dakit. Eta gero epiti bazen egon proba, dozu esperto bati deitsukako bai, deitsukako aseguretako bai aprotxo bat, jako izan gauza kondo ditza, ia honek ez zer inoan, eta bakotxak bere iritsiz esaten dago, eta tan hartzen da, eta tan asumeten dago. Eta, balantxe, hori egotu aprotxo bat. Bai. Orduen onartzen da hau batez, bai? Eskerrik asko eta horrengo arte, bai?